fiesta hoy de los ganaderos de Iparralde, pero ya no en... Ja, Bilbon! Yeah! Kaixo, bueno, eta paribe guztia hau inda gero. Hello, here I am, Bilbon again. Eta gaur, ez daukat zeriteko, ez daukat zeriteko plana, porque egiteko euskat gauza asko, adibidez, uniko lanak. Biharko euskat bilan. Baitutela. Hasiko eixe, oain, motxila desegin, maleta desegin, lepetero bat jarrikot, eta lavadora egiten bitartean, aber lan bat iteten, eta lavadora ukatzenen zintzilikatuko tarropa, eta zintzilikatzetenen beste lavadora, beste lan bat ingot. Así que hoxe, baino lehenago, merendatza gano. Bueno, kaixo jamon, ja merendatuet, lavadora jarriet, arropa zintzilikatuet, afaldu indet, jazta. Eta nozkan bilanetatik bat entregatuet, eta bestea bukatzen naiz. Hauek ordu bat aterdik dira, eta hogenik kangatzen zait blog hau editatzea, eta lan hau bukatzea. Baina, bueno, dena zuentzako, eta zuengatik. Bueno, gauza asko asko desateko. Orduan, kalma, pixkenaka, jongo naiz kontatzen. Uztat zehazki hiru gauza diala. Jongo behar. Eta hoxe, nire eguna, pues ez dutela askoin, literalmente etorri naiz Tolosatik Bilboa guardin, goitzen lo egon naiz, deskantzitzeko beharra neukalako, eta bazkaldu, Bilboa etorri naiz, eta jazta egon naiz balanak iten, lavadorak, zintzilikatu, zakitze, eta bueno, esan maizkizuten gauzak, lehenengoa, ezakit kontzizaten duela blog batzuk esan nizuela gauzatxoak datoz. Bueno, gauzatxoak datoz, proiektu batzu euskat burun YouTubeako eta ala, baina horiek aurre gotoreko ja. Alare, ja gaur, hau da, zontzako ja atzo, bideoat publikatu zen gauzatxo egiteko batena, eta da anurestik indu aukiun ideat, eta indu TikTok bat ideiai argitaratzeko beraz. TikToka jarriko izuet hemen, eta geritzite izuet. TikToka, hau da. Zebaz gen zautzen oain dio euskarazko eduki sortzaiok, zebaz te baino oain dio kedada bat. Ezke kriston idea hona irutzizat, orduan pentsatu dut jendea ideitzia eta proposamena etxia. A ber. Lehenengo noia probatzera bomboi hau sekulez dut proba marka honetakoak asike, a ber, zen moduzkoak, garen. Joder, justo. Bai? Ane? Itxoin segundo bat, ani urrezti ikasiko da senyora honek. Bai, Ane? Kaixo! Esan? Proposamen bat. Ui, bota. A ver, ze pentsa duzu. Euskal eduki sortzaileen bazkari afaria. Ama? Zer? Fatal zare burutik. Nire ustez bai. Hostia, bazte ya ona. Nire ustez planazo, vale, apuntau. Bai, ni apuntatzen naiz, por supuesto. Noski jungo naizela. Ni bakarri jungo naiz impostoren jolaste baina, bestela naiz jungo. Ni? Hortxongo naiz, bai. Bai. Aklara apuntatzera zela. Ta nortzuk goaz? Aibarren edo ermonez baldin bada, nirekin kontatu. Ani, me encanta. Bai, kontau nirekin. Bostria nahi baldin mauzuen nik eramaten dut. Ostia, negatik perfecto. Urtarrien. Vale, apuntatuko ez. Vale, antxe ikusiko gea. Venga, va, de una. Vale, itzengo de. Perfecto, querida, mucho bat. Aio! Agur. Buah, qué buena. Va, se viene. Ze fuertea. Ya está. Qué fuerte. Aiago? Bueno,
Hoxe, euskal eduki sortzaileen, euskerazko eduki sortzaileen kedada dator. Bazkari, afari zeizaguen ez daukagu argi bendikan, antolatzen egea, WhatsApp taldea dago, konfirmatzeukat, eta hoxe, gauzatxoak datoz. Eta ez galdu ezerrez, eta ez galtzeko, TikToken, Instan, YouTubeen, dena toki guztita egokot, eta zuek adion sare guztita. Ze urtarrien gertatuko hau, ez da gertatuko mendik askoa, urtarrien bertan kriston gogokat, jende asko desvirtualizatzeko, eta lagunak iteko, ze, koño. Bigarren gauza, da gauza bat, asko emozionatzitena, gotzete erronka bat daukatela, dala 175 sarpide eta jatzea, abendoko gitarabako. Bueno, gaur da abenduak 14 eta jatu geha. 14 blognekin, gutxo gara bera, erdikin, aiatu geha, helburua. Eskerrik asko denoi, eskerrik asko hasieran zentenei, eskerrik asko berriri, eskerrik asko arpide duen guztiri, 175 bakoitzai, eskerrik asko esatizuet. Erun espero, erun espero 150 eta aiatu ginen, alako baten, eta erun espero 14 egunetan 25 arpide nun lortu nintzakenik, eta hementxe gaude, aiatu geha. Goatzen naiz, Ibai oiez, inotirtan hasi dintzaren kanala igonunen, euskan 8 arpide duen, nire lagunak, gero blogak egiten jo nintzen, eta udarako nuzkan 30-40 inguru, ziala, nire lagun eta ezagunak. Eta baten udara, jendeak egitzen eta gehitzakuntzan, aiatu ginen 100 arpide duen eta botarun erronka 150 etzeko gabenduak batean eta aiatu ginen, eta baten erronka botanun gablognetan 175 etzeko, eta mentxe gaude 175ekin, beraz, eskerrik asko hasierako 8 hoiei, eskerrik asko geroko 30-40 hoiei, eta eskerrik asko entzaten 175 hoiei, zuek abionik ez daukazen zuik, eta zuntzako da kanal hau, ez beste inorentzako, euskeraz eta euskeratik bizi nahi zuen antzako, eta eduki euskeraz kontsumitu nahi zuen guzti horientzako, zuentzako da eduki hau. Eta, hoxe, jagen jarrita, erun espero 150 jatzea, erun espero 175 jatzea, urrengo ronka 200 izangoa. Kriston ilusien guztian 200 jatzea urte bukatu jolenago, eta urte berri hastea 200 arpide dunekin. Lokura bat da, ze ez daukazta urte bete kanalak, eta hainbeste arpide dunekitzea lokura bat da, baina bizitzan zen ez da ez dara zinezkoa, eta guazen hortzea. Ja, erronka botan 175, eta jatu ginen, beraz, 200 ja, kapritxo bat, ja, adera jatzean. Eta listo, ez daukat ez da gehiago esateko. Benetan, eskerrak eman denai, kriston eskertuta nagoela, gaur egun kriston politia izaten, eta hoxe, jazta, betiko bostakin agurtzen izela, eman like, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu, eta partekatu zuen lagunakin, 200 arpide eta jatzeko. Eta bestik ez, benetan, pilo bat maite izutela, portadak ere belikot. Eta listo, eskerrik asko, benetan, kriston pila maite izuet, aio.